2008an, eskuin muturraren aurrekadari, kontserbadurismoari, kapitalismo autoritarioari eta xenofobiari aurre egin behar diegu. Erresistentziarako eta internazionalismorako unea da, bizitzeko borrokan eraldatzeko martxan. Horixe da emakumeen mundu martxaren 5. nazioarteko ekintzan berriro kalera eramaten gaituen leloa. Salatu ditzagun kapitalak bizitzaren aurka egiten dituen erasoak eta baiezta ditzagun gure alternatibak. Baina zeraitik ari gara martxan? Martxaren nazioarteko ekintzak 5 urtean behin egiten dira. Martxoaren 8an hasten da, emakumeon borrokaren nazioarteko egunean eta urriaren 17 arte luzatzen dira, pobreziaren aurkako borrokaren egunera arte. Euskal Herrian urriaren 17an hasi zen eta 2021eko martxoaren 6an amaituko da. Euskal Herriko mugimendu antirrazista eta feministaren kide migratu eta razializatuaren erresistentziak ontzat hartuta, migrazioa ikuspegi dekolonial batetik aztertzera gonbiatu nahi zaituztegu. 5. ekintza honetan, transnazionalak, mugak eta migrazio politikak ikusgarri egin eta salatu nahi ditugu. Sistema arrazista, kolonial, kapitalista heteropatriarkalaren tresna diren aldetik pertsona migranteen zein jatorrizko lurraldeetan dauden bizitzak zapaltzen dituzterako. Europaren ongizatea zein privilegioaren gainean bermatzen den identifikatu eta logika horretan guk zer erantzunkizun eta ardura dugun ere hausnartzera gonbidatzen zaituztegu. Baita sortuko diren arrakale iso eginez gure alternatib individual zein kolektiboen bidez sisteman pitzadurak zabaltzera ere. Ulertu dugu zubiek ez dutela izan eta ez dutela gaur esan nahi bera migrante guztientzat. Izan ere, inoiz harremanetan jartzeko izan baitziren, orain arrezi bihurtu baitira. Pertsonen joan etorria eragozten dutenak eta diskriminazio, zapalkuntza, bazterkeria eta heriotza eragiten dutenak. Euskal Herriko emakumeen mundu martxako feminismotik pisatu egin behar ditugu zubi arreziok. Izan ere, ekintza honetan kapitalismoa, kolonialismoa, arrazismoa eta heteropatriarkaren simbolo baitira. Horretarako proposamen bat daukagu. Erabilitzazue zapiak, banako eta kolektiboaren konpromisotik abiatuta. Zubi arrezietan zartadurak sortuko dituzten ekintzak irudikatzeko. Zentzu honetan, Euskal Herrian aukeratutako leloa hau da. Zubi guztien gainetik, mugarik ez, transnazionalik ez. Eta nola egingo dugu? Elkarrekin migrazioen, mugen eta transnazionalen atzean dagoena zein bere ondorioak ulertzeko dokumentu bat osatu dugu eta gure helburua herriek ardura bere gain hartu eta dosierra lantzea da. Lan pedagogiko honetan doako online formakuntza saioak ere jasotzeko aukera izango dugu. Nazioarteko ekintzaren aurtengo edukiak landu nahi dituen ororentzat. Martxoaren 6an Irun eta Hendaia arteko mugan elkartuko gara. Mugimendu feminista indarberrituaz eta sistema arrazista, kolonial, kapitalista eta heteropatriarkatuari pitzadurak egin eta berarekin amaitzeko determinazio osoarekin. Baina bueltatu gaitezen hasierara. Nola hasi zen historia hau? 2000 urtean, emakumeen mundu martxa hainbat herrialde eta lurraldetako tokiko taldeen ekintza gisa hasi ziren, pobreziaren eta indarkeria sexistaren arrazoien aurka borrokatzeko eta munduan eta emakumeen bizitzan aldaketa zehatzak eskatzeko. Emakumeen mundu martxak milaka emakume eraman zituen kalera aldarri berarekin baita, eta hala mugimenduan kanpaina batekin hasi zen mugimendu feminista eta antikapitalista iraunkor bihurtu zen. Euskal Herrian plataforma anitza eratu zen, bertan 40tik gora talde feminista, zein arlo sozial zein sindikaleko eragileak elkartu zirelarik. 2005an mundu osoko martxako taldeek emakumeen gutuna gizarteriarentzat idatzi zuten gure ikuspegia aurkeztuz. Bakean, askatasunean, justizian, elkartasunean eta berdintasunean oinarritutako mundu bat eraiki nahi dugu. Urte honetan, estalki kolektibo handi bat ehundu zen. Euskal Herrian, 2007an Euskal Herriko emakumeen eskubideen gutuna idatzi genuen. 2010an, martxak ezagun dugun leloa abiarazi zuen. Martxan gaude, denak aske izan arte.
Kapitalismo arrazista eta patriarkalak bultzatutako gerrak salatuz eta indarkeriaren amaiera, emakumeen autonomia, zerbitzu publikoak, elikadura subiranotasuna eta ondasun komunak eskatuz. 2015ean, laugarren ekintzaren estrategia, emakumeok gure lurraldeetan ditugun erresistentziak indartzea izan zen. Gure lurraldeak, gure gorputzak, gure lana eta gure ekintza leku bezala ulertzen ditugu. 2020an, emakumeen mundu martxatik mundu osoko emakumeei dei egiten diogu, gure 5. nazioarteko ekintzara batu daitezen. Bizitzeko borrokan gaude. Eskuin mutura arrazistak eta patriarkalak gure bizitzak suntsitzen dituelako. Gerrak, indarkeria, gozea, errepresioa, bizitzeko borrokan ari gara. Enpresa transnazionalek kapitalismo autoritarionen onuradurak dira. Gure lana esplotatzen dute, baldintzak eta natura suntsitzen, eskubideak urratzen. Produkzio, birprodukzio eta kontsumo egiturak eraldatzeko abiatu ginen. Borrokan gaude, besterendutako lanaren eta esplotazioaren amaieraren alde, ekoizpena herrien beharraren zerbitzura egon dadin eta ez etekinaren zerbitzura. Bizi nahi dugun mundurako proposamen eta alternatiba errealak eraikitzen ditugun, naturarekin harmonian. Elikadura subiranotasunaren alde borrokatzen gara. Pozorik gabeko elikagaiak, tokiko hasi tradizionalak eta transgenikorik gabeko lurraldeak nahi ditugu. Ekonomia feminista baten alde, non bizitzaren jasangarritasuna kezken erdigunean egongo den, non etxeko zein zaintza lanak aitortu eta banatu egingo diren, osasun, hezkuntza eta etxebizitza eskubideen alde. Indarkeriarik gabeko bizitza baten alde borrokatzen gara, harresi eta mugarik gabeko gizarte baten alde, gure gorputz eta sexualitateen gaineko autonomiaren alde. Feminismoa gizarte proiektu gisa berresten dugu. Antikapitalista eta herrikoia, kolonialismo arrazista eta patriarkalaren forma berri eta zaharren aurka. Gure ekintza kolektiboa da, gure antolakuntza iraunkorra da, gure etorkizuna berdintasunean, askatasunean, justizian, elkartasunean eta bakean oinarritutako gizartea da. Zubi guztien gainetik mugarik ez, transnazionalik ez, por encima de los puentes, no a las fronteras, no a las transnacionales. Bagoaz elkarrekin?